Aiaztia San Miguel, Elgoibarko auzoa, Gipuzkoan gaude, baina Bizkaiko mugatik oso gertu, hementxe. Aiaztia San Miguel auzoa gaur egun 40 baserriz osatuta dago. Sosio barkatu, 49. Aiaztia San Miguel auzoa gaur egun 49 baserriz osatua dago eta bertan 300 biztanle inguru bizi dira. 214 biztanle. Bueno, adiskide, adiskide. Zuko beto balen dakizu zukin. Hala, sosio. Iruro me hasta son pizkat. Se tolerancia gutxi. Hasta son pizkat. Bueno, bueno. Eso. Ser. Bueno, manixia. Sosio. Bueno, Aiaztia San Miguel Elgoibarko auzoa 49 baserriz osatua eta 214 biztanle eta nire sorlekua da. Sosio. Sosio. Sosio, no sale. Causa zurua zitxon. Hostia. Sosio. Cabe, diola. Oh, Dios. Uy. Sosio, ¿sabes a rato? Tú se agarra. San Miguel Aiaztia tan izena nundi dator. Bueno, Aiaztia, betian egizan da, auzoaren izena, Aiaztia. Gertatzean da hor, 1846 aldea, edo. Bai. Egin zen ermita, eta orduan, San Miguel Goiengerua hor jarri zuten da, ba, San Miguel deitzea iritsi zen. Bale. Gai hartan, ba, Eliza juteko eta herrira jun behartzen. Eta, kau, askotan, igualdi txarrak inda, ba, kontu izatea ziren. Bamengo jende bat epentzen zuen, ba, ia, ermita bat irikitzia otese hono, eta, ba, udaletxeei eskau zuen, da, ba, azkenian permisu eman zuen, eta, geho, auzola nien hortxe intzen, ermita. Auzola nien intzen? Bai, auzola nien indakua, bai. Oino, eta, bueno, esan diezu, zuetze, bueno, monagil joren menibitze zela, eta, kanpo fulo, ba, baldakazu eza, San Mielen, auzola nien eina, o... Hare gatzearen maina golpe hartu gozu, da, hor goiko lehiueko kristalak ere bai hautsi ere. Hemen ikasizun futbolian zuaitzek, eh? Ojo, Kristo! Zuaitzek hemen txe, San Mieleko plazan ikasizun futbolian. Futbolian, bai, hemen ikasizun. Botatzen zitun harriko eskorrakin, kristalak eta, ojo. Bai, pila bat hautsita. Bai, eh? Hase gauza gainteatzen ari ganak hemen txe Agustin Iesker, eh? Ikara, pixote pasako duzen duen, balo jakin naztezan ian. Bilura gai dian, hor barruan. Nire adizkidea, plaza ontan hasi zen, balo jai ostikadak ematen. Nik, omenaldi txiki bat egiteko zuaitzi, San Mieleko plazako portiri hortan gol bat sartuko dut. Ez galdu detaileik. Zuaitzi izan da! Zuaitzi izan da! Kaixo, egunon? Hola, egunon! Zen moz? Ondo, eta zu? Ondo, ondo, bueno, ni Mikel, zu? Eta ni Nieves. Nieves, urte askotako. Zuaitzen tia. Aiba, zuaitzen tialtzea. Bai, zuaitzen tialtzea. Aiba, zuaitzen familiakin ja pixkate zautzen nahi naiz. Bai, amengua da eta, ia ba. Baino, karo, urrutitik ikusita pentsatzen duen autobusan parada zala, baino ez da parada. Itxura badaka, eh? Zer da, baina, hau da, behitu, San Miguel txikian, orduan da, Elizan, ba, sukursala esango genduke. Aiba. San Miguel txikia hor. San Miguel txikia. Da, San Miguel handizia goizan. San Miguel handizia goizan da, San Miguel txikia hemen. Bai. Eta esan diazo, sukursala bezala dala. Nen diot. Eliza itxitea egoten da. Bai, da, bai, bai. Goraino junbiarrian, ba... Goraino junbiarrian, hemen txin. Hemen, isirita. Kaixo, unon? Kaixo? Zen moz? Ondo, ondo, da zu? Ondo, San Merko. Mikel. Iotzi ebaldakat. Bai, etorri. Bai, kontuz. Bueno, esan diate, zuaitzen ama, hemen aurkitzia dakatela. Neu naiz? Zualtzea zuaitzen ama, bueno, bueno, bueno. Neu. Earki, izena? Maite. Maite, ni Mikel urte askotako. Bai, berdin, berdin. Posten naiz ez hautziaz. Bai, beretze ba. Ne sozioan ama. Zure sozioan ama, maina bider esate hozu eta. Bai. Sozio usatela. Hoi da. Bueno, Maite, gauza bat, zuet etxiontan jaiotako alda. Jaio ez. Jaio ez. Jaio izan, handiko baserrian, bere aitan baserrian. Adios. Bai. Orduan, Maite, zuet baserritarra da. Baserritarra? Baserritarra, jaixotzen. Hauze da ba, gure zuetzen gelia izan dakua. Earki, Maite. Izan dakua. Santa Santorun bat ino bezala. Ba, kasi, kasi, kasi. Ola, ba, basa da, mirak eta olaxe, kasi, bertan konzerko. Juntzenetik olaxe da. Ba, bai. Aliontan, Maite, ikusten egin izan hemen, hemen txe aur baten argazki ja, hau zuetzen izan, ba, ez da? Bai, bai. Ikusi, ikusi, zen Maita harri izan jazan, txekitan, eh? Bai, oso. Hau, batzutan mintzare, Maita harri, bai, bai. Eta hemen ikusten egin txapela bat. Bai, hori da, bertzotan atarazaban txapel bat. Oko, Kristo, ne? Bertzo idatziak. Bertzo idatzietan, neso zioak txapela irabazizun. Bai, baina saletosun ondisa sakalako ez da egitzen zen, eh? Arrazoi horrena, hola, hemen esan gogela izidien. Nintendo nahi zaban. Adios. Nintendo. Gamiguri izkauta izkau, Nintendo nahi zabala eta gu. Ez kinola erosiko ba, nahiko trasto bat zitzula etxien da. Hametxe presenta usan, da irabazi. Da irabazi. Txapela eta 15.000 pesta. Txapela eta 15.000 pesta. Iratzen dago bertxoa
txapelketan, 1983, neso zilua artista. Hombre, orduan zaun, esatei da bizia monian, Nintendo erositza, ametor, amen eongoa? Ai, ba, dios, txon, oiko ziberrado, dokumento historikoa, maite. Oi, aspaldi bilibi ongoa baina hotxe. Be, irabazitako Nintendoa. Ai, ez hama posik etorri, ah, no maitu zen, eh? Angi joetzen. Hain karreria bertzotakoa. Adios. Neso zilloaren lehenengo lorpena. Oi, lehenengo takua, bai. Eta ebitxukiko dugu, eh? Bai, bai. Da, bueno, txapela irabazizuna ladogeita mairugaren urtekoa. Eta hemen ikusten egin eskuadro hau, ladogeita mairu, ladogeita mairu, denboraldia, eta zuaitz, nun dago, maite? Hauxe da, ara. Goiku hori. Neso zilloa koskor-koskorra, hortxe. Errealeko kamisetakin. Bai, hau zuzuan lehenengo urtia infantilak. Lehenengo urtia infantilak. Junzan noien, realera. Temporada batean zaban, eh? Esan, asko zagon... Ezion, ireun, bere ametzan, ze horrek, ze txikitan txiki-txiki xa, oeta bi egunekin, opera hori zebeten, hori bihotzeko arazo bat zalata. Ah, hori eztekin? Oeta bi egunekin? Oeta bi egunekin. Osa, jaio berretan. Jaio berretan. Opera zioa bihotzekoa. Bai, bai. Eta horreko grabi izango zen ez da. Bai. Hilo bizi, nizioten. Bai, Pamplonan, bai, irunean. Bai. Eta horrek eragin izan zuen bere karrera deportibuan? Bueno, ba, bai, realian zauanean, lehenengo urtetxua izabanean infantiletan, ba, aurrera itxeko, ba, claro, presentau biazan txaustena, eta ba, eliteko futbolari izateko, ba, esan ziren ez la izengo. Orduan, ba, bueno, ba, antxe amaitxeko zalaguan, ba, bere ametza, ba, goi barrera etorri, eta, ba, urte bat obi antxe jokau, eta lagun artian kasik, eta hola xelagako zaban pentsamentuakin. Eta zer da, eta klubera, ahi eusan, faz bat, federaziokua. Elgoibarrea. Elgoibarko klubera, eta han ipintzen zioten, ba, zelan Espainiako selezioa, 15 urtetik, beherakuen seleziorako, konbokau itxen zebela bera. Adios. Wembley, mitikua. Bai, Wembley. Han jokatzeko, ba, hori, selezioak. Selezioak. Eta raruena, fazian, ba, anzeto zen, zen jokalari, ze ekipo. Barcelona, Real Madrid, Reala, Atleti, Valencia... Azkenean, Club Deportivo Elgoibar. Elgoibar. Eta zuez gurrutxaga. Zuez gurrutxaga, antxe. Adios. Bueno, hemen deuka, gainera, ez dakit, baitxe, nahi bada zu... Ikusi, zuez gurrutxaga en Wembley. Hemen txe, amala urtekin izango, ez da, o sub-15? Ba, sub-15, bai. Sub-15, ez da? Bai. Adios. Amen, aprendizte en Wembley. Ba, urrealekua, bai. Porterua. Eta, bueno, ba... Hau ikusi zebenean prehensan daula, ba, itxuria denez, ba, berretzere realekuak, ba, txokau, abestela neu mutilau, ez da hoba realian. Eta berretzase zian, eta orduan jai zioten eurak, euren medikuekin, da euren, ba, proba pila bat. Eta, zorionez, ba, ondo eman zion, eta, ala xe, galditu zan berretzere realian, da, anasizagoan berriz, beste etapa. Beste karrera bat, ez da? Beste karrera bat. Ja, eliteko futbolari bezala. Eliteko futbolari bezala, bai. Erki. Bueno, maite, ba, eskarrik asko biatzaik. Bueno, hauk esan daba. Bai, eskarrik asko, zuaitzen historia urtzaroa eta esperientzia harri-garriak esplikatzea gatik, maite. Bale, ba, berdin. Gerorte. Hala, agur. Hau da, Sagarraga baserria, nere ama jaiozan baserria. Eta, hemen ikusten duzuen, aska honetan makina bat aldiz bainatu nizni txikian nintzenian. 1946an nire aitzitxeak indako aska honetan. Eta nire osaba Angel, tio Angel, hemendik ibiliko da, ia esautzen dugun. Tio! Bai, erraz altza, hau nik itxeo gora, eta bitzatzen dok, karrile begin, usto? Ez di altzatzen dok? Da. Ojo! Zer dago? Hau, karri bi. Trenan karrila ikustitxu? Trenan karrila. Artxia gazteko? Artxia gazteko trenan karrila. Bai. Abera, ikusileik hori? Bai, bine ikustut. Eta hori. Akari makina, hame hartu. Ojo. Arri batxeraz da? Da, ojo. Ikusio, tio, markatu. Hau invento zeinena da? Nebida. Zeuria? Bai. Zeuri okuru gatzu? Bai. Da, segatik induzu hau? Ba. Ordu betero, ordu teri tenteta. Zosaz mabik bat, jarritxe txikua. Zagatik, zekarri zata... Horretu erri zata, hame, totu mune, tente. Ja. Igualin zaldo gola hobe. Klaro. Zudan, amentak? Bai, hau, eta ardi, heldu jauzio, eh? Bai. Horrez da, eta jute zata, da, best. Bai, eta jaztu ez, egon, pixkati traekin hemen, da. Da, honek bastarra edatzen da nian, bai, ez da guztu beste, hau nahi, oten dira hartxe, eta oten dira. Bai. Eta gau, bau. Ulle bat, bai. Aio! Venga, trenea!
Biloba jartzen di hemen? Jartzen di hor, zuntzen antu gixan? Da, arutz. Bai, gani hartzen, venga. Gaze itxen dugu? Ata, txu-txu! Nazte txu! Txu-txu! Trena! Da, arik, bine jau izena, trena! Biloba izena da. Biloba, biloba. Inventu azuria, baina izena, biloba na. Ba, aiki, asuma gitzu zozen. Ata, bat zunan, jazta. Ojo al Kristo. Ibiltzen, ibiltzen, ai aztia San Miguel auzoko azken eremuraino heldu naiz. Baina ez hori bakarrik, Gipuzkoako azken eremuraino ere heldu naiz. Baina, ojo al Kristo berbi, hortxe Bizkaia hasten da. Ta gaurko galdera da, Gipuzkoa eta Bizkaia arteko lur eremu hau zer da? Argi dago, Gipuzkoa eta Bizkaia arteko paradisu fiskala. Hementxe geldituko naiz ni bizitzen. San Miguel eta Bizkaia arteko 10 metro hauetan. Me cago en Dios, cabrón, ya se torre que está. Solo una, ¿eh? República Dominicana. República Dominicana, ona. Es que en Duján es seña, ¿eh? Eso, eso, eso. Han es minche tú. Eso, ore. Oida. Tira, or. Hola, ¿qué hay? Hola, hola, viejo. Oli, oli, oli. Estoy no pisca. ¿Eh? Txurtxile horaxe erretxitxuan. Bai, horaxe, esatu gero, bai. Ai, hori de, hori de. Har bukatzea da nola itxen, eh? Txurtxile bezala. Oin, oin. Oin, oin, kak, besta zintauta. Bueno, eso nio esmaneatzen, eh? Que va, es, es. Maria, oh, no. One suabi itxu. A ver, jarri, oin, berze, torri. Bueno, mire, esan diaz nolun txapela eta puru, bain bortan, bai, bolotan itxeko. Txapela, zaka baino purua, bai. Txapela, nire, bai. Bueno, bale, hartzen dira. Hortxe aurri. Bai. Hor jota? Bai. Bueno, a ver. Ja, bizi-bizi, eh? Ori! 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 Ui! Eleante! Ja, eleante, eh, mi, eh? Ja! Ja! Ixe, bertaino juntek, eh? Ja! Utsa, utsa, bier! Hau, bizos! Pixena, beste puru bat eta joko txut, beste bi! Eusio, bai? Ez dira pixat altzen, neiz? Hau, esos, miel! Hau da teknika, hau! Pixkat ibilizkeo, ez dago elkuidu egan. Ai, ba, miel, txabela. Ez dago elkuidu egan. Bai? Mien da, zutzako txapelketek garrantzitsuna zein da. Ni bat, amengo jaistago. Amengo jaistago da. Beste barriztuan ibiltzen honi, baina amengo importantia. Bai, bai. Eta sarik eta bazkazua da. Bai, hontxe, eakutxe, bai. Bai, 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 dios. Jau, esos. Hemen txik usteguaz, mire sarik, txapeluna. Txona harrata guztiak azu hemen, eh? Hontxe. Ben. Ben, jau, esos. Oi, ost! Ikusi ze sarik pila. Adios. Euskadiko, baina hemen Euskadikoak eba daude ez da, eh? Bai, bai, Euskadiko. Ziortza Bolívar, hemen beste Gipuzkoakoa. Haure, utxik, ean da gero ipini hau. Bai, ia. Urpa handi, ha? Haute propaganda. Utxik ipini. Haude premio joan zen. Ba. Miguel, ai ba, dios. Eta, zea, hemen San Migueleko txapelketan ze premio izatezu. Boa, amengua, amengua itxela esen dek, amen motoserria. Motoserra, motoserra da San Migueleko txapelketako sarila. Ai, ai. Mek hau, zoz, estil. Estil. Gente azutia txonek. Ba, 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 ba. Txarren hau de atazkio bierreago ala, baina morgu guztua, guztua atatzek. Ta, Miguel, da, hemen festetan da, ze beste, zea, programa izatezue. Bolduaz aparte, gauz asko. Hamen, errumixi, eta itxela itxin da. Errumixi, bai. Ba, jo, mexikana guztatzen gentiek. Mexikanak? Ba, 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 ba. Joño, rantxera saliak ate. Rantxera saliak, ba, ba. Canciones de la Revolución de México. Joño, canciones de la Revolución de México. Francisco Villa nació en Durango. Francisco Villa murió en Parral. Su nombre fue Doroteo Arando y es para mí gloria nacional. Y entre su gente solo hay un bando, el de Villa, mi general. ¡Qué aquí, Miguel! ¡Oride! ¡He ido a México! ¡Viva México! ¡Bueno, Miguel! ¡Oride! ¡Qué aquí, Miguel! ¡Oido, Muria! Hor ikusten duzuen baserri hori Berdezkunde baserria da, nere jaiotetxea, eta bertan egin dut hitzordua Jose Antonio Gurrutxagarekin, nere aitarekin. Oraintxe ezagutuko zu. Epa! Do? Aina baiz? Bueno, alako baten. Jarriko naiz? Bai, jarri, jarri. Bueno, bueno, zer. Itxau.
Berdezkunde baserria. Bai. Hemen jaixotako zeu. Bai, ni hemen jaixotako naiz. Zein gehiago? Zu ere bai. Nire bai. Ta aurretik? Nire aitxe ere bai. Zu aitxa? Nire aitxitxea. Da, nire birraitxitxea ja kanpotik etortxeko edo. Zalau generazio gurrutxaga, bai. Hemen guak. Bai. Agur San Miguel, agur ikusle, hause da errematea, itxaro dugu udazkenean, badegu borondatea. Herri txikitik herri txikira, laugarren txanda betea, ta orain dator herri txikitik, herri zitira joatea, lortu asmotan etxe denetan, etxekoak izatea, lortu asmotan etxe denetan, etxekoak izatea. Esaera zar batek dio, herri txiki infernu handi. Ba, herri hau infernu da, biba infernua, eta biba zuek. Hola, San Miguel! Hola, San Miguel!